Berolatza eta hondarra, hondarraren hautsa, basamortua Maroko hegoaldean. Munduko lasterketarik gogorrenetakoa, gogorrena ezpada, 223 kilometroko lasterketa, 5 etapatan zatituta, 30 eta 40 kilometro artekoak 4, eta bat 2 aldiz luzeagoa, 75 kilometrokoa. 28. jokatu da Maraton des Sables. 1024 korrikalari basamortuari aurre egiteko asmoz. Basamortua, beroa eta hondarra nahiko aurkari ez, eta lasterka egin diote aurre probari, ahaltzenean eta altzutenean lasterka. Menditontorrak, harrikariak, dunak, laku lehorrak, herriskak, nomaden kanpalekuak, oasiak, horiek izan dituzte une oro begibistan. Leire Elosegik aspaldiko ametsa zuen Sableko edo Hondarretako maratoi honetan parte hartzea. Laguntzarik ez zuen lortzen eta Monegroetako lasterketan saritan txartel bat emango zutela jakin zuenean prestatu, bertara joan eta irabazi egin zuen Sablekoan parte hartzeko gonbita. Leire triatloietan ere aritutakoa da. Fin zebilen bestela ere, baina urtarrietik jo eta zu aritu da basamortuko karrera luze hau prestatzen. Etxean laguntzarik ez zaio falta izan, amak emandako laguntza ezinbestekoa izan du. Denean lagundu dio, baita motxila era berezian josten ere basamortuko lasterketa honen beharrei egokitzeko. Leirek urduri hasi zuen lasterketa 16. postuan sailkatu zen lehenengo etapan. Estreinekoaren zama gainetik kendu ostean ordea bikain moldatu zen. 6. izan zen 2. etapan. 13. 3. 37 kilometro terdikoa izan zen lehen etapa Jebeliers eta UF Tilleken artean. Bere alatopo egin zuten Duna eta Hondarrekin. Lasterketa honen ezaugarriak dira, lasterketan lehen aldiz parte hartzen dutenak berehala jabetzen dira abentura eta lasterketa berezi honen izakeraz. 2. etapan ia 35 graduko temperatura izan zuten, etapa motzenetakoa 30 kilometrokoa, baina tontor ugari gainditu beharrekoa. Azkena helmugatik gertu, 2 kilometroko igoera 125eko penditzarekin. Dunetan korrika egitea iaia ezinezkoa da, bertako korrikalariak ongi asko moldatzen dira, baina gainerakoek arazoak dituzte, aurrera egin beharrean atzera egiten dutela ere iruditzen zaie askotan. 3. etapak 38 kilometro eta kolore guztiak izan zituen. Zeruaren urdina, hondarraren horiska, harribeltzak eta laku lehor zuriak. Nekea pilatzen ari zen, ondo eza eta txakalaldiak ere hasi ziren. Leirek ederki eusten zion ordea, etapa gogorrenaren bezperetan, lan bikoitza izango zuten 4. Bueno, niretzako lasterketa ondo junda, lehenengo egunean motxila rajatu egin zitzaidan goitikan bera, josi egin behar izan nuen dena, eta egia da lehenengo etapan oso urduri negoen, pixka bajoiakin, baina gero 2. eta 3. etapan hobeto junda eta bueno, pixkat pentsatzen nuena. Nesketan maila oso handia da eta nire postua dagokidan postua da. Laugarren etapa, gogorrenen artean gogorrena, ia 76 kilometro. Ailegatu zaie benetako ordua. 30-tik gora erretiratu dira, 34 orduko epea eman diete burutu ahal izateko. Askok eta askok beharko dituzte gainera, eta buruan dabiltzanak aldiz 7 ordutan egingo dute. 2 txandatan eman dituzte irteerak. 50 ailegatu ezin da geratu dira bidean. Ez da harritzekoa, 51 gradu izan dituzte. Hain justu ere etapa luze eta gogorrenean. Berriro Ahansal ailegatu da lehenengo. 7 orduren azpitik amaitu du gainera. Emakumezkoetan Megan Hicks izan da lehena. Leire bikain moldatu da. 3. 13. amaitu zuen eta luzeenean 10. amaitu du. Sailkapen nagusian ere hortxe dago. Azkenekoan posturen bat aurreratzeko moduan gainera.
Jaiman oso ondo konpondu gera, pentsamendu eta Espainiko puntu guztietatik egon gera, solidaritate asko egon da eta oso ondo pasa dugu, egia esan. Sailkapenak sailkapen beste zerbaitek asebete du Leire, basamortuak, ametsetako erronkak, eta gainditzear dago gainera. Gaur da Maraton de Sauleseko azkeneko etapa, 200 kilometro egin ditugu, gaurko etapa 42 kilometro ditu, eta asko disfrutatu dut, asko sufritu dugu ere, dunetan, noski, ondar asko dago, baina oso esperientzi polita izan da, gogorra, eta ikusiko dugu orain, azken etapa honetan zer gertatzen den, bestela 10 edo 11 lehenengotan nahotan, niretzako oso ondo dago. Amatxo, eskarrik asko denagatik, muixu! Sufritutakoak sufrituta ere, berriro ere basamortura bueltatzeko prest dago Leire, laguntzaren bat topatzen badu. Bistan da, etxekoa ez zaiola faltako. Maratoi bat, benetako maratoi bat azken egunerako 42 kilometro eta 200 metro. Merzugako dunen magalean helmuga. Patrick Bauerrek, lasterketako zuzendariak banan jaso ditu helmugan, korrikalariak munduko lasterketa gogorrena amaitu dutela ziurtatzen duen domina emanez. Leire Elosegik 8. amaitu zuen azken etapan eta baita sailkapen nagusian ere. Marka da gero. Gizonezkoetan garaipena Hansal Maroko arrarentzat. Megan Hicks izan zen azkarrena emakumezkoetan. Zirrikitu guztietan sartzen den, ondar hori gainetik kendu ezin da ibili dira korrikalariak, eta euren oroimenen artean ere ondo gordeta geratuko da betiko. Sable, ondarra.